Izugarria gure mirri, Ba egia da, bera horrelakoa da, Eta gainera ez da munduan dagoen bihurri bakarra. Ez. Mundua bihurriz josita dago, eta eskerrak. Gainera esaten dute, gaztetxoak eta umeak, bihurriak direla, baino helduak, zuzenak eta zentzudunak direla. Eta hori ez da horrela. Eta guk azterketa bat egin nahi dugu. Jakin nahi dugu, herri honetako helduak nolakoak diren. Eta horretarako, jarraian datorren tartea, gurasodromoa. Gaur ere 11 proba gainditu ondoren, 3 superguraso tortzeko eta handira hiperguraso txartelaren bila. Beren haurtxoak alboan dituztela, datuzela ba, mendira! Juanito gidari dutela, hementxe dira, ongi etorri, aurrera! Hementxe ditugu, iepa, kaixo! Kaixo, bikote, zuek zaituztegu gaur lehendabiziko. Beno, nik zuen izenak eta gauza asko jakin ditute. Nortzu zarete zuek? Ni Jonas eta nire atzekoa nire ama da. Zure amak nola du izena? Jakin nahi nuke, niko iseba. Josebe. Josebe eta non gotarrak zeate zuek? Arrasatekuak. Arrasatekuak. Okerrez banago kontu txiki batzuk esan ditu Leno Jonek eta entzun ditzagun, bai? Lan eitzen dauen ikasle handereno itzen dau. Bueno, azarretzen da nien azarretu itzen da baina eta itzen dau txilixo gauzak, telebista ikusi, utakan etzin da egon, eta hori. Txikitan kantau. Timbili, bombolo, sendalo, akerra frantzian balego. Zeskerderaz abesten dau. Eta abesten dau, abesti asko. Posti dagoenean urako pekuxa jartzen dago. Jon, kontutxo asko jakin dugu, Jon, eta zertarako dira butakak zure etxean? Etzin dagoteko eta gauzak itxo. Gaizki ulertu lehen orduan, ez da salto egiteko ez dira. Bueno, eixer zaitezte, eskarrik asko. Badugu beste bikote bat hemen. Eta nik hauen berri ere jakin nahi dut. Nortzu zarete zuek? Ni nire naiz eta atzekoa da nire aita. Eta zure aitak baldu izenik? Dauke Aitor. Aitor izena du. Eta nungoak zarete zuek? Arrasatekuak. Arrasatekuak. Eta zuk kontu txikik eta hola esate aldituzu? Bai, eta entzun egingo ditugu gainera. Kaixo, nire naiz eta nire eta dauko izena Aitor eta dauko 52 urte. Nire eta egiten du lana Fagorren. Ez dakit oso seguru, baina uste dut egiten duela labadorak. Nire eta guztetan jako ikustia telebistan futbola. Nire eta ikusten dagoenean futbola bada oso reala eta sartzen dauzenean gola esaten dau bien. Nire eta egiten duenean parra egiten duela. Eta askotan joaten da mendira ibiltzera bere lagunekin bizikletan. Egia da, esan duen guztia. Dena ez guztiz. Futbolena da ez da guztiz. Zein da ba egia? Azkena, mendiku eta futbolena gutxi. Ongi da. Eixer zaitezte, zuen lekuetan. Eta azkeneko bikotea dugu hemen. Eta zuen izenak ere jakin beharko ditugu, ez da? Ni Loreana eta atzean dagoena nire aita da. Eta izena badu, zure aitak? Mike. Mike! Izen berezia, ez da? Nungoa da izen hori? Inglaterrakoa. Eta Inglaterran bizi da eta zu bisitatzera etortzen da egunero abioiez? Ez.
Eta nola egiten duzu, bazuegan joaten zara edo zer gertatzen da? Zer, nun bizi da bera? Por luzea dauzenean, ara joaten gara. Baina arrasaten bizi zarete? Ez, Aretxabaletan. Aretxabaletan! Beno, kontutxo gehiago entzungo ditugu orain. Nire aitak zimen egiten du lan, eta idatzi ordenagailuan ere bai, idatzi fotokopiak egin, irakurri, tolako gauzak. Inglesez esaten dit, hello, how are you? Taulako gauzak esaten dit. Igandetan egiten dugu joan mentira, tabernetara afartzeko, taulako gauzak egiten dugu. Azarretzen danean nolako aurpegia jartzen du. Tabarra egiten du nien nolakoa. Sukaldari hona da. Tortillak, sopak, ensalada, horreko gauzak. Sukaldari hona da orduen aitatxo, Bai. Eta zer da prestatzen dizuen jakiri goxoena? Tortilla. Tortilla, ez da? Ba, eseri izan ere, orain, badakizu betiko legez, himnoa abestu behar dugu, eta zutitu aurrak, abesten lagundu behar didazu eta. Ia, jarri hemen, koska igo, bigarren koskara igo, eta niri lagundu behar didazu. Himnoa! Ingelesez txortxomen da Eliza, baina Mikel ez dugu harrikoa baita. Nozik etorri da gurasodromo, nozik etorri da gurasodromo. Aitorrari ongi entzun galdera, zorrotzeldu baikara, gaur arrasatera. Nozik etorri da gurasodromora, nozik etorri da gurasodromo. Irakasle trebea da Josebe, ongi erantzutea izango duo. Nozik etorri da gurasodromora, nozik etorri da gurasodromora. Galdera, gurasodromoaren hasiera aizue. Lehendabiziko galdera zuretzako, Mike. Vale. Jende askori beldurra ematen dio hegazkinez ibiltzea. Zuri? Batzutan. Baina zu ohituta zaude, ezta? Bai. Beno. Ea bada, nola zabiltzaten zuek hegazkinan? Eman dezagun hegazkinan zabiltzatela. Ja. Hau da hegazkin pila hau. Beno gu guztiak barrebusean gabiltza, herriz herri, baina pailazoak aurretik, hegazkin batean ibiltzen ziren batetik bestera. Nola zuen izena hegazkin honek? Tortillika, tortolika, ala tartalika. Erantzuna? Berriro esango dizut. Pailazuek bazuten hegazkin bat, beraiekin ibiltzen zutena batetik bestera. 3 izen posible daude. Bata, tortillika, bestea, tortolika, ala tartalika. Tortolika. Tortolika? Bai, zuzena da! Piztu argitxoa, Lorea. Bueno, ze izan da? Suertez, asmatu induzu? Ez nekien, Bazenekien, noski. Bueno. Bigarren galdera. Hegazkinak eta busak aipatu ondoren, itsasontzi bat ekarri nahi dugu gogora. Titanic hain zuzen ere. Zein da film honetako protagonista? Brad Pitt, Leonardo da Vinci, ala Leonardo DiCaprio? Leonardo DiCaprio. Zuzena da, oso ondo! Guraso azkarra dauzkagun hemen, aizue. Itxasoan era guztietako animaliak daude. Badakizu hori ez da? Beno, horien artean desagartzeko arriskuan dauden baleak. Baleen artean inoiz izan den ezagunena seguruenik Moby Dick izango da. Zer koloretakoa zen? Balea urdina, balea txuria, ala balea txuri urdina? Urdina. Ez, gehienak urdinak izaten dira, baina hau txuria, Zuk baltzenekien, Jon? Bai. Noski,
Beno, borduan bi argitxo ditugu pizturik, baina hau oraindik ez da bukatu, Erne. Moby Dick balerik ezagunenetakoa baldin bada, munduko balerik ezagunena, balerik ez, marinelik ezagunena, Popeye izan daiteke. Ezaguna eta indartsua. Zer jaten zuen indartzeko? Espinakak, edabe magikoa, ala Tolosako bagarrunak. Popeyek, bai. Espinakak. Espinakak, bai, zuzena. Piztu argitxoa, Lorea. Beno, Aitor, bai joa, bigarren galdera. Prest altzare. Eta zu oroitzen altzara Popeyeren lagun minaren izenaz. Sigrid, Olivia, ala Endibia. Olivia. Olivia da bai, zuzena. Aizue lagunok, zuek baldakizue txerriek nola egiten duten? Ja? Oi muturre jartzetxu edena, gaizu. Horrela da, txerriek kurrinka egiten dute, baina 3 txerrikumeek etxe bana ere egin zuten. Batek lastozkoa, besteak egurrezkoa eta azkenak zerezkoa egin zuen. Titaniozkoa, txokolatezkoa, ala adreiluzkoa. Adreiluzkoa? Bai, zuzena da. Piztu argitxoa, Jon, piztu argitxoa. Lehendabizikoa. Oixe, oso ondo. Jarrai dezagun ba. Txerri ez hitz egin dugu, eta marrazki bizidune eta hitz egiten jarraitu behar dugu. Badira marrazki oso ezagunak, 3 iruki ez hitz egiten dutenak. 3 iruki ateratzen dira bertan, 3 neskato, irukiak. Nola dute izena? Batek Ane du izena, besteak Teresa, eta 3garrenak Maritxu, Elene, ala, Aiene. Ez dut eratu ez derez, Badira 3 iruki telebistan, aizpak dira 3ak. Eta 3 hauen izenak esango dizkitzut. 2 esango dizkitzut 3garrena asmatu behar duzu. Bata Ane da eta bestea Teresa. Baina 3garrenaren izena zein da? Maritxu, Elene, ala Aiene. Aiene. Nola? Aiene. Aiene, ez da, Aiene pena. Ez da hori, Elene da, Elene. Ez da ze pasatzen, lasai, badugu goendik aurrera ere erantzuteko aukerarik eta. Galderatxo bat ingo dio nik honi, zuk baltzeneki. Bai. Esaten du nik askotan aurrek gehiago dakitela. Jarrai dezagun. Eta zein da beraien inguruan azaltzen den beste pertsonaia? Sorgin aspertua, sorgin lotxatia, ala sorginen laratza. Sorgin aspertia. Sorgin aspertua, bai, zu badakizu bai, piztu 3garrena. Beno, hizkuntzei buruzko galdera batzuk egingo ditut ondoren. Egin kontu, Inglaterran zaudela, kaletik zoaz eta estropozu egiten duzu norbaitekin. Zer esan behar diozu? Sorry? Outside? Edo ala izurrai? Sorry? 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 Sorrixek. Sorrixek? Oso ondo esan duzu, sorry. Piztu argitxa, Jon. Mike, zuk hori ongi zenekien ez da? Bai, Bai, hori ongi, bai, pentsatze dut. Bueno, ipuin batekin jarraituko du. Badago beste ipuin bat, non txokolatezko etxe bat azaltzen den. 2 haurtxo inguratzen dira etxe zoragarri eta gozagarri hartara. Bata Hansel da, eta bestea Hansel, Heiditel, ala Gretel. Gretel. Gretel, ahozkera berezita guzti oso ondo. Zuek, baldakizu ingelesez nola esaten den eskarrik asko. Nola esaten da? Asko daki jende honek, Etzen galdera zaila dena den, baina baldakizu nola esaten den eskarrik asko portugesez. Aukera. Obrigado, graziao, ala eskerrikatzao. Obrigado. Zuzena oso ondo. Beno, azkeneko galdera. Orain, isilik,
Eta zuek baldakizue txan magoak nola mugitzen dituen besoak. Bai? Oso ondo, elbiak usatzen ari zaretela dirudi, baina oso ondo. Ba, besoak horrela mugitzen Euskal Herriko hitz magikoak botatzen ditu. Zeintzuk dira hitz magiko horiek? Martxila motxila, artxila murtxila, ala txapeldunak, txapeldunak. Ba, hor goitik esan ez entzuten, Osea, errepikatu Berriz esango dizkitzut, 3 aukera daude. Martxila motxila, artxila murtxila, ala txapeldunak, txapeldunak. Lelena, martxila, motxila. Martxila motxila, ez tala. Artxila murtxila zen. Beno, aize, ba, hau etxetziren galderak, eta orain errepasu egin behar dugu. Gure Lorea eta Maikek ongi atera dute. Nerea eta Aitorrek bikain. Eta Jon eta Josebek nahikoa. Beraz, gaur jakina da nor den gure hipergurasoa. Denak dira supergurasoak. Baina hipergurasoa gaurkoan gure Aitor dugu. Zorionak. Zatozte denak baizeate supergurasoak. Etorri. Superguraso txartela, oroigarria eta konpaktua lehenik gure supergurasoentzat. Txalo bat, Eta hipergurasoarentzat txartela dugu, hiperguraso txartela, oroigarria, konpaktua eta Urdaibaien asteburu bat pasatzeko aukera. Famili guztiarekin aizue. Hiperguraso! Ba, zorionak denak, hiperguraso zoragarriak direlako. Baina gu, sariak hartu eta bagoaz barrebusen aizue. Txirri mirri eta txirbiton, gero arte. Gorria odol, oskorri edo ausardia gorriz margotuko dut Erromako zubia. Laranjaren azala zuri, tuta jantzazu bere ala laranjaz margotuko dut Erromako zubia. Eguzki gori hori ezin, luzaz begira egon zuri goriz martotuko dut Erromako zubia. Itxaropen berdea belar, diosto edo umorea berdez margotuko dut Erromako zubia. Urdin argi ilunak zeruko odei guztien lagunak urdinez margotuko dut Erromako zubia. More ubel morea, ostatarraren azken kolorea morez margotuko dut Erromako zubia. Kolore guztietako umorea eskaini digute gure lagunek, baina orain zuei jarriko zaizue kolore guztietako aurpegia. Izan ere, zozketaren txanda bai da orain. Bi bizikleta zozketatu behar ditugu hemen zaudeten guztien artean. Forumek eskaini dizkigun bi bizikleta. Beraz, atera zuen zenbakiak. Kaixo, Txirri. Zu beti bezala launtzen, Atera zuen zenbakiak, zozketa egin behar dugu eta. Bi bizikleta. Kopelaz. Beraz, Kopelaz. Txirri, atera ditzagun zenbakiak. Beiratu gabe, ai, misterioa, ai. Ja.
Zazpia. Zazpi. Beraz, zazpian bukatzen da? Zazpi. Zenbaki? Bueno, bi zenbakiak bukatuko dira zazpian. Zenbakia. Aztea dituen eguna. Amarrenekoak. Ja. Amarrenekoak. Oi, begiratu denok, Amarrenekoak, begiratu gabe, ea. Izan ere, ia. Zeroa. Zero pirulero. Beraz, Boro, bi zenbakiak 0 zazpian bukatuko dira. Eta orain, bi euneneko aterako ditugu, bi zenbaki izateko, bai? Beraz, bi aukera daude. Forum etxeak eskaini ditu, bizikleta hauek eramango bait dituzue. Ja, 0 zazpi bukatzen diren guztiak adi egon. Irua, beraz, zenbaki bada 307. Nork du 307 zenbakia? Neu. Etorri, eta bigarren zenbakia? Eta bigarren zazpia, hau ere, 0 zazpian bukatuko da zenbakia, baina hasiko da. Bata! 107 da beste zenbakia. Etorri 107 dauten, hautxoa, gaitatxo edo dena delako. Loze baten dionez, kareta jantzita argi. Torri, askar. Agotik etorri, bai. Beno ba, ze zenbaki duzuzuk ikusi ondo, Trampek gabe. Peixoso. 107. Oso ondo. Tori, mirriaren bizikleta ala txiribitonena. Eta baina, jakin beharko dugu banolako Txiribitonena nahi du, ara. Ea, nor dugun. Nola, nor zaitu guzu, ia? Ane. Ane, arrasateko ezazu? Bai. Bueno ba, ibili bizikletan asko eta gero kontatuko diguzu nola ibiltzen zaren, bai? Bueno ba, zorionak, Eta hemen dugu 307 xiar. Eta norena da, zenbaki hau? Zu nortzaitugu. Ur. Ur zarazu? Kompetentziaren txiribitonen aldekoa, begira, Txiribiton txiki zarazu, ezta? Bai. Bueno ba, ur bizikletan asko ibili eta gero kontatuko diguzuzuk ere, bai? Bueno ba, eskerrik asko. Precioso. Mirrik eta txiribitonek lagunduko zaituztete. Mi esker eta zoriona denei egokitu zaizun sari potxolo honengatik. Baizue guk gaurkoz, agur esatea besterik ez daukagu. Arrasaten izan gaituzue, heldudan asten ere arrasaten izango gara. Eta gero badakizu herri, Azkoiti, Iruña, hortik barrena zuen herrira ere joango garela. Orain, agur besterik ez, ondo izan! Hemen utzita gura diskideak. Hemen aurtxo eta gurasoak. Hemen barre